Martin Txiki eta Gentilak. Orain dela urte asko eta asko, euskaldunak Ibar eta Aranetan bizi omen ziren, ibai eta erreken ondoan. Ez zekiten lurra lantzen eta horregatik, jateko, zuhaitzetatik erortzen ziren urrak eta ezkurrak bildu behar izaten zituzten. Mendietan aldiz, gizon erraldoi batzuk bizi ziren, Gentilak, eta berauek, lurra lantzeko modua oso ondo zekiten. Urtero garipila ederrak biltzen zituzten Gentilek. Augusti hau, ondo ikusten zuen Martin Txikik trikuarri batean gordeta. Orduan, Martin Txiki arrespil baten erdian jarri zen pentsatzen. Nola lortuko zuen berak Gentilen garia beste gizonei emateko. Kendu beharko zien, Gentilek ez baitzioten inori gogoz garirik ematen. Halako batean, Martin Txikik ideia on bat izan zuen. Asmatua zuen Gentilei beren garia nola kendu. Garia zauak zeramatzaten Gentilei jarraituz, azkenean, aitzulo batera heldu zen Martintxo. Mutikoa aitzuloaren sarreran gelditu eta handik zera ikusi zuen. Gentilek, barruan, harri handi eta zabal baten gainean, galburuak makilaz jo eta garigarauak ateratzen zituztela. Aitzuloaren erdian, garipila handia zegoen bilduta. Martin Txiki arase sartu eta Gentil bati honela esan zion. Nik garipila horren gainetik salto egin dezaket, baina zuk ezin duzu holako saltorik egin. Gentilek barre egin zioten Martin Txikiren desafio hori, eta batek garipilaren gainetik salto egin zuen erraz-errazki. Ondoren, Martintxok egin zuen salto, bere bota handiekin. Baina, hai, mutikoa, gainetik saltatu beharrean, zapla, garipilaren erdian gelditu zen, garitan belaunetaraino sartuta. Hori zelata, Gentil erraldoiek, barre egin zuten umore honez, eta mutiko arroskoa lotxaturik utzi. Martin Txiki, kanpora joan zen, eta itzulotik irten da zegoenean, Gentil bat halako gauza bitxiaz konturatu zen. Bere bidean mutikoak atzetik garialetxoak usten zituela. Laster ulertu zuten Gentilek, Martintxok ederkien gainatu zituela guztiak, eta garipilan sartzean, bere botabarruak garigarauez ondo bete zituela, beraiek konturatu gabe. Eta aserrez, Gentilak, haren atzetik irten ziren aitzulotik, deiadarka, aizu! Gentil batek, bere aizkora jaurtigi zion, baina Martintxikik burua makurtu, eta aizkora pago baten enborrean sarturik gelditu zen indarrez. Gentilak basoraino jarraitu zitzaizkion Martintxori. Baina berau, gaztainondo zulatu baten barruan ezkutatu zen, eta horregatik ez zuten ikusi. Azkenean, Gentilak oianetik aldentu zirenean, Martin Txiki bere gordelekutik irten eta menditik ibarrera bere herrira jaitsi zen. Herriko guztien aurrean, mutikoak botak erantzi zituen eta barruko gari guztia zaku batean sartu ere bai, gordetzeko. Honetara, Gentilak engainatuz lortu zuen Martin Txikik garia bere herriko lagunentzat. Eta hau olabazan, sardadila kalabazan, eta irten dadila Gasteizko plazan.